Bueno, arratsaldeon eta ongi etorria Bilbo Zaharra Forumera. Gehienok dakizuenez, bigarren hiruhileko programazioari hasiera emango diogu. Programazio hau luzatuko da hirugarren hiruhilekoarekin ekainera iritsi arte eta ekainean ekainaren bostean klasikoen irakurketa etengabean, aurten irakurriko dugu Joseba Sarrionendiaren narrazio guztiak liburua. Hori dala ta irakurketa hori ekaineko irakurketa dala ta, urte guztia gabiltza Joseba Sarrionendiaren obra jorratzen eta haren alderdi guztiak ikuitzen, ez? Hau dela eta, komentatu nahi dut aurrera baino lehen gauza bat, gaurko gonbidatuak aurkeztu aurretik, Arkaitz Jano eta Maialen Lujanbio. Gauza bat, erabat lotuta espadago ere gure jardunaldiekin, zeharka badago. Eta izan da, egun hauetan, elkarrizketa bat baino gehiago egin didate jardunaldiak direla eta elkarrizketa horietako batean kazetari batek egin zidan galdera bat gelditu zitzaidana buruan iltzatuta eta momentuan ez nuan jakin zer erantzun eta gerora egon naiz asko pentsatzen, ez? Eta kazetari honek esaten zidan aurten asko ari dala entzuten eta asko ari dala ikusten Joseba Sarrionendiaren figura, Joseba Sarrionendiaren gauzak eta bai instituzioak eta asko ari direla sartzen horretan, bai? Eta bere tonuagatik eta bazetorren esatera ez ote zen gehiegi edo jente bat ez ote dan igo karro horretara kasik ia bazetorren esatera oportunismoz ez ote dan igo horretara, ez? Ni momentuan ez nuan jakin zer erantzun, baina gerora asko pentsarazi dit eta, bueno, sentitu naiz gure forunaren izenean defendatu beharrean eta momentuan esan ez niona zuen aurrean esan nahi dut orain. Hau da, Forun hontan, nik atzera begiratu dut eta gogoan daukat, 2007an antolatu gendula saio bat, hementxe bertan, Joseba Sarrionendia gogoan. Jente asko etorri zan eta zuetakoren bat hemen egongo zan, Aizpea Azkorbe Beitia eta Gerardo Markuleta etorri ziren, biak ere Sarrionendiaren obran adituak, bata gehiago prosan, bestea poesian, eta ekitaldi bat antolatu gendun, hain zuzen ere, Sarrionendia gogoan gendulako, Sarrionendia ez zegoelako, haren liburuak bagenituen, baina bera ez zegoen eta guk gogoratzen genuen, horrexegatik bakarrik. Orduan inork ez zigun hitz egiten oportunismoz, orain bai, dirudienez, instituzio importanteak ere sartu diren ez hor, esate baterako Mondragon Unibertsitatea edo EITB, badirudi besteok pobre gelditu garela. 2007-tik aurrera gu hasi ginen klasikoen irakurketa egiten eta aurten helduko gara 8.-era, hasi ginen Axularrekin, eta klasikoen autorea eta obra aukeratzeko hartu gandun irizpidea izan zan kronologiarena. Ordan izan zan Axular, izan zan Mogel, izan zan Mirande, Zaizar Vitoria, Urreta Bizkaia, eta
atxaga izan zen zeigarrena. Atxagaren ostean, gure kalkuluetan eta pentsatuta gendun, zarrion handia egitea dagokion bezala kronologiagatik. Baina, gehiago dakizuenez, 2014an izan zen harri eta herriren 50. urte hurrena, eta, ba, bueno, pentsatu gendun, Aresti, Bilbo, ba, bueno, merezi zuala, behingoagatik behintzat, kronologia hori apurtu, eta egin gendun, Arestirena eta utzi genduen zarronan dira urrengo urterako, alegia aurtengorako. Pasaden urteko ekainean izan zen hori, 2014an, eta harri eta herri irakurri bezain laster, hasi ginen zarronan diarena prestatzen. Iazko ekainean. Ekainean bertan, edo ustailaren lehenengo egunetarako, bagenuen harremana, lortu genuen harremana izatea zarronen diarekin. Ustailean bertan gogoan daukat egun batean Eako poesia jardunaldietara joan ginela Eide Rodriguezekin hitz egitera ona etortzeko lehenengo hilabeteko, hiru hilabeteko programaziorako. Eta hori dana kontu hile dira iazko ustaileko kontuak. Eta lortu gendun Eider ekartzea. Hori dana pasatuta gero, et handik bi hilabetera etorri zan Mondragon Unibertsitatearen berri bomba hori, alegia zarronen dia etorriko zala Mondragoira itzaldiak ematera, baina gu ordurako bagenera man bi hilabete baino gehiago bai Josebarekin harremanetan eta bai gure egitaragua, hemen daukazuen egitaragua lantzen. Besterik gabe, hau kontatu behar nizuen derrigorrez, bestela lehertu ingo nintzan, eta hortxe geldi beri. Bueno, gauza tristeak alde batera utzi, eta pasatuko gara gaurko ekitaldira, Arkaitz Kano eta Maialen Lujanbio. Guretzat, suerte handia da, bikote hau hemen eukitzia, gauza asko gatik, alde batetik gazteak direlako, beste belaunaldi bat, edo bi, baita Joseba Sarrionaren diarekiko ere, eta gero euren arte lanean ere Sarrionaren dia bezala gauza asko egiten dute, ez dira gauza batera mugatzen, eta antolatzaile ontzat gauzarik onena haiek neri esan zidatela, utzi guri, gu arduratuko gara eta gure artean konponduko gara. Besterik ez. Atzaldeon denoi, eta eskerrik asko Bilbo Zaharri gonbitagatik eta eskerrik asko zuei etortzeagatik. Bueno, Pedroak proposatu zigun Sarri izango zela aurtengo gaia, Sarriren obra, eta Sarriren obra hain zabala eta ugaria eta anitza izanik, ba, guk lehenengo noski senditu genuen pixka bat, mugatu beharra eremu zabal hori. Orduan, bueno, guk hautatu deguna izan da, ez behar bada originalagatik, baina bai interesgarriagatik, Sarriren poema kantu bihurtuak aipatzea edo abia puntua hartzea gaur. Bueno, eremua mugatu nahi genuen eta kantuak hautatu genituen, baina kantuen barruan ere eremua oso oso zabala da. Sarrik idatzitako poesia edo letra asko baitira musikatuak izan diranak, eta hori ere, bueno, itzein genezake ba, zergatik dan ala, ez da? Baina kantu asko eta onak daude Sarriren letrakin egindakoak, ez? Orduan, ba, bueno, norberak hautaketa lan hori egitea zaila izaten denez, ba, besteri lana jartzea errexago izaten denez, erabili dugun estrategia edo izan da, bakoitzak bosna kantu hautatu, eta norberak landu beharrean besteari ematea, ez da? Orduan, pixka bat, puntua, elkarri puntua jarrita edo hariko gara, ez da? Bakoitzak bosna kantu bestearen tzat aukeratu ditu. Eta, bueno, batez ere, esan behar dizuegu, ez espero izateko literatur kritikarik, ez testuen interpretazio aditurik,
ez testu iruzkinik eta ez azterketa literariorik eta alakorik. Aldez aurretik, bueno, lizentzia hartu dugu Sarriren testuak eta kantuak hartu eta oso modu librean haien gainean edo haien aitzekian edo haiek abia puntu hartuta gure gogoetak, iritziak edo testuak plazaratzekoa. Orduan barkatuko diguzue eta barkatuko digu Sarrik a posteriori libertade handiz talontxa gutxikin egindako testu sortatago. Beraz, bueno, txandakako dinamika hortan, elkarri puntua jarriz esan bezala, ni hasiko naiz arkaitzi puntua jarriz, eta arkaitzen zat lehenengo kantua izan zen, eta izango da, galtzenan gordetzeko koplak, Ruper Ordorikak musikatua. Entzungo dugu pixka, eta... Niretzat literatura portatilaren aldarria da galtzetan gordetzeko koplak. Baina literaturari begira ez, naturari begira abiatzen da kantua. Munduari so artizarrari begira entzuzen. Gauez inoren maizter gara. Egunez baino inoren maizterrago agien. Gaua ehuntzen ari diren hegaztien maizterrago behar bada. Baina ez dira edozein hegazti. Desprestigiatutako xaguxarrak. Eta xaguxarra ez da edozein xaguxar, baizik eta xaguzar zaharrena. Zigarro gaiegi erreagatik asmatiko irudikatzen duguna. Asaba zaharren xaguzarra. Esnatzen azkena, esaten dugu. Kostatzen zaiona gauari eman behar dion doia emateko esnatzea. Xaguzar nagia. Zahar baino, xaguago. Errautzen gazteluan datza, aditzen trinkotasunaren lauzapean, gautza, natza, datza, latza hitzetik gertu denak. Hau dira, musika teknikariek gorroto dituzten soinuak, zetak eta tezetak, inglesak ez dauzka. Eta alare, hau josita dago kantua, halako soinuz. Hemen gautza ezin irten pluralean dio hemen gautza, baina gero singularrean hemen natza hau zer den adierazi ezinik. Irten ezina denona da. Hemen gautza. Irten ezin hori adierazi ezina aldiz literatura portatilaren balioa preziatzen duen poetarena, Sarrirena. Beketen esaldi ospetsua ere Sarrion handiari irakurri genion euskaratuta lehen aldiz beste asko bezala. Sarri izan zelako lehen idazle Twitter zalea, bertsio zalea eta bertsiotzaile petoa abagalet. Eta 140 karakteretan sartzen den Beketen
tuit hau Twitter baino lehenago eman zigun berak. Ezer adierazterik ez, ezin adierazi, adierazi nahi ez eta hala ere adierazteko premia. Adierazi beharra errautzen gazteluan egon arren. Ze gaztelu da hori? Ba, Edgar Allan Poeren gazteluak ikusten ditugu. Ahapaldiko belar itxen artean. Edo Poeren beraren egalpea, bere belearen egalpea dugu gordeleku edo Kafkaren labirinto ospelak. Ez dakit zuei, baina niri izuen gordelekua hitz elkarketa iruditu zaite gaindi ezina aurkikuntza literario bezala. Ze oso iradokikorra da, batetik izuen gordelekua badakigu zer den, izuen gordelekua izan daiteke beldurtien, izuen, jende izuaren, arrazoiarekin edo razeri gabe, erabe diren hoien gordelekua, baina baita ere, izuaren beraren gordelekua, edo, are hobeto, izu, edo beldur pluralen gordelekua, hainbat izuen gordeleku izan daiteke. Leku fisiko bat, fisikoa ez den sentimendu bat hartzen duena bere baitan. Izua. Hemen datza, trinko eta singular, herri bat izan zena. Iraganean berri. Orduan zer da, datorkenaren profezia bada, edo gertatutakoaren kronika. Errautzen gaztelu hori etorkizunean datza, ala iraganean datza. Kantuek badakizue gaitasun hori dutela, iragan zein etorkizun orain aldi bihurtzen ditu. Kantu batean gertatzen dena, beti gertatzen da, gaur, edo are hobeto esan da, beti gertatzen da, orain. Kantu bat bada, behin eta berriro goldatzen duen orratz bat, behin eta berriro goldatzen duen zerbait, ez? Kantu bat behin eta berriro entzuten duzu, eta badoa egiten bere zulo. Lehenbiziko aldiz entzuten baduzu, ba, lur bat eta harri batzuk lehen aldiz goldatzen ditu. Baina askotan entzun baduzu, gero eta sakonagoa da, egiten duen marka hori. Kantu bat entzutea, beste gauza bat nire, inbidia handia ematen dena musikariekiko da, kantu bat entzutea ez dela ariketa intelektual bat, hasieran behintzat, gero bai, baina hasieran ez. Kantu bat entzutea da fisika, dira uina, kantuak sartzen zaizkigu, nahi eta nahi ez. Eta irakurketa intelektuala gero dato. Poema bat berriz hasieratik da irakurketa intelektual bat. Horregatik, musikak badauka gaitasun hori ez daukana literatura utzak, fisika izate. Eremu bezpera gea eta biharamun motzena aipatzen ditu. Bezpera eta biharamuna. Eta alare biak dira gaur. Orain gertatzen ari gelako kantua. Beraz, bezpera gaur da eta biharamuna gaur da. Esango nuke hemen kantu honetan ere badagoela alako zerbait klasikoa. Zerbait oso klasikoa kantuaren zirrikitoetan. Eta nahi ja, nahiz eta ez dena aipatzen. Fas fatum tempus fugit, carpe diem, carpe nocten, ekartzen dizkit latindarren sententziaen lurrin klasiko hori. Eremu bestera geha, biharamun motzena, espektroak eta mamuak iradokitzen dizkit. Eta espektro eta mamuek beti mezu berdina ekartzen dizkit, zein da. Ba, bizi alduzun bitartean, damurik ez. Niretzako badauka poema honek poema horiek ekarri diko gora eta patriketan gordetzeko kopla direlako hain zuzen Kursk, gogoratzen duzue Kursk submarinoa nola urperatu duzen, ezin izan zituzten bertako marinelak reskatatu ez. Eta orduan ba, ezaguna egin zen bertako ontziko ofizialetako baten patrikan aurkitu zuten nota bat ba, beti literatur tailerretan erabiltzen dena literatura zertarako balio duena adierazteko ez. Eta ofizial honek, bere gorpuan, bere patrikan aurkitu zuten nota honek zioen ordu bat eta 15 minutu dira, 6., 7. Da 8. Konpartimentuetako eskifaiakide guztiak 9. Konpartimentura pasa dira. Istripuak hala eraginda hartu dugu erabaki hau. 23 pertsona gaude hemen. Gutako inork ezin du kanpora atera. Eta itxumustuka ari naiz idaz. Hori da literatura. Galtzerdia guztitzen zaizkitzun bitartean kontatzea zein gertatzen da. Eta hori egiten du baita ere sarrik ez da.
izango luke bere literatura portatila, bere hitz portatila hauek badirela, ba, azterketa kopiatzeko erabiltzen diren txuleta txipi antzekoak, edo anilladon kuadernoetatik tarratatutako horri koskatunen antzekoak, edo garai bateko bertso paperen, edo zirriborro salbatzaileen apologia txiki eta kolosal bat. Eta zein da horren helburua bazkenean, eskuz eskudoa zela. Patriketan gorreta daude, baina Patriketan gorreta daude guk buruz ikasten ditugun arte, eta gero beste norbaiti ematen dizkiegu. Ba, urrengo zeldan, urrengo bizitzan, urrengo Patrikan jarraitu dezaten bizitzan. Hori da kantuenek iradoki dira. Aurkeztuko dute zuria, ez? Bueno, ba, lehenbiziko ariketa Maialen entzat da marinel batzu oskorrik abestua. Merlango portuan ez dago sekulan itxasontzirik. Eta Merlango portu hori nunote zegoen bilatzen saiatu naiz. Eta uste dut, nahi seguru, baina uste dut Norvegiako kostako herri txiki bat dela. Enago seguru, ze baduka Merlan honek bokal bat gure teklatuetan ez dagoena. Eta ardun ezin izan dut egoki idatzi. Beraz, urruntasun ezin urrunago bat, ezin iritsizko herri bat, gure teklatutan ere ez delako O hori azaltzen.
han bada, han badira marinel batzu, tabernara sartu eta konortea galdu arte daten dutenak, etxera bueltatu nahi ezpalute bezala, egundo etxerik euki ez duenak bezala, eta gaua kanpora irteteko aitzakia katalogo bat balitzen zela. Ematen du kantu honek, bere doinuak lagunduta, halako nostalgia bat, halako gozotasun bat, halako urruntasun epel bat, patuaren fatalidadea, zaurituen duintasuna, bakardadearen poetika gozo bat, derrotaren konsolamendu lagunartekoa, portu urrun bateko taberna zuloan. Gero pentsatzen duzu, lanbroa pendu ezkero guzti honi, eta poetikaren eta musikaren doinu hori, ba, behar bada, Morlango portu horrek, ba, Lutxanakoak edo Pasaikoak bezala, portuko taberna zulo haiek, izango zutela poesia ez besterik ere. Akaso beren gordintasunean ederrak izango zirela, baino baita beldurgarriak ere, akaso, ni bezalako persona izuentzat. Baino itxas munduak badu beti alako poetika eta epika bat, ez? Beti aipatzen da, bai literaturan, eta baita bersolaritzan ere oso modu anpatuan eta edertuan esango nuke ez da. Marinelak marrazten dira beti itxaso urrunetan, abenturan destinuaren menpe, itzulerari gabeko bidaiatan, eta irudikatzen dira portu galduak eta itxasen batak, eta portu ertzeko tabernak, alkola eta beste zenbait grina etxipenaren konsolagarri, eta konortea galdu arte edan, modu gordin, baino beti gozo batean ez. Urruntasun poetizatzaile batez ikusita bezala, kontatzen da itxas mundua, marinelaren mundua ez. Baita gure arrantzaleena ere, kontatuko dugu ternua, bale arrantza, edo Senegalen atunetan dabiltzala, baga erraldoien artean, gau eta eguneko lanean, hilabete luzez etxetik kanpo, langileen duintasunaz hitz egingo dugu, eta itxasen bataz, eta ekaitzak bizarrak salitrez erretan nola dauden arrantzaleak, eta eskuak hotzak zartatuta. Arrantzalea heroia da, epikaren protagonista da gure iruditegien. Eta ez diot neurri batean hala ez danik. Baina esate baterako bersotako gaietan jarriko da, hau da, berso plaza bateko gaia. Bizarra moztu barik etorri zaren arrantzalea zara. Itxasoa arro egon arren, gaur lana daukazu. Eta ez diot epikoa ez denik. Baina akaso, arrantzale horien egia gehiago da gordina, eta nekea, eta hotza, eta gizon gehiegi denbora luzeegiz espazio txikiegian, eta langileen mailaketa, miseria handiko egunak, mozkor txarrak iritsitako portuetan, bakardade bat lagunarteko konsolamenturik gabea, eta nostalgiaren gozorik gabea. Kantuetan azaltzen ez diren gauzak. Baina berso gaiek diote, bizarra moztu barik etorri zaren arrantzalean zara. Itxasoa arro egon arren, gaur lana daukazu. Eta ez diote adibidez, permanentea egin barik etorri zaren etxeko handea zara. Igandea den arren, gaur lana daukazu. Ze arrantzaleen emazteak ere badute bere personaia, eta gure literatura eta bersoetako beste personaia poetiko klasiko bat dira. Betik gaian daude itsasoari begira, heroiaren zain dagoen emakume fidel eta zerbitzalak behar duen bezala. Morlango portuan etxera itzuli nahi ez palute bezala dauden marinelek, konortea galdu arte daten dutenek, euren emazteak portuan dauzkate zain, senarrak etxera noiz itzuliko.
eta bersoetako gaietan adibidez jartzen da. Azken aldian bezala, egunero, Bermeoko kaian topo egiten duzuen bi amona zarete. Negar malkotan galdera asko dituzue, baina itxasoak ez omen du erantzunik. Eta ez diot ala ere ezenik, hori ere egiaren zati bat ezenik. Naiz eta akaso, arrantzaleen emazteen egia gehiago den bizi egin behar eta ohitu egin direla bakarrik bizitzen. Eta aurrak, eta lapikoak sutan, eta errekaduak, eta lanera joan, eta lanetik buelta, eta ama zaharra zaintzeko txanda, eta erabakiak bakarrik hartu, eta lagunekin afaria, eta korrik egitera astean bitan, eta bar. Zai egonik, zai egon ezin duenaren maneran. Baina marinelaren epika, gure iruditerian denarekin, nola ba esan, senarrak, baga erraldoi artean arriskuan dabiltzala, nola ba esan gau eta egun lanean ari diren bitartean, nola esan senarroiek etxera atozenean oiturak bere formak hartuta dauzkala, eta bizirik itzuli direlako pozaren ondoren, justu ondoren, instante garrenean senarrek etxean traba egiten dietela. Horiek ez dira kantuetan eta bersotan azaltzen normalean. Urruntasuna beti da poetikoagoa arruntasuna baino. Eta nik uste ariketa ederra eta borroka ederra dela arruntasun horri ere bilatzea poetikotasuna ez. Naiz eta akaso arruntasunak gehiagotan den arrunkeria ez. Sarrik dioen bezala, behar bada, horregatik da, urruntasunaren mira hau. Literaturan garrantzitsua da, sokez akordatzea eta hiru soka hauetatik tiratzea. Lehenengo soka, mundu honen poetikotasuna antzeman behar dela. Bigarren soka, mundua ez bada berez nahikoa poetikoa, mundua azaltzeko modu poetikoa asmatu behar dela. Ta hirugarren soka, literatura mundu argitaragabeak ere asmatzeko gauza dela. Munduaren territorio estu hau zabaltzeko. Urrengo kantua kiromantzilea da, ez dut jurretarrak bezala euskatuko, baina ulertu du diazue. Mikel Laboak musikatua eta Izaskun Elakuriagaren ahotsean irakurri. Ekarri zuzumako zuen, amen inokezotzu hain keingotan. Omutzatzu hau, baina ikumile ez. Zabaldu zuen, taluzetu atzamarrok. Ez bilotu. Deio ingu zeure bizimorue. Aber, arraizak ondo markaute degozuz. Enzegira ezagotzut. Dana lanbrotute ikustot baina. Ez dakipa, ez dakipa. Hau etzate bat begustetanen. Hor tirolatien zauz, itzelezko minekin ikusten zaitut, hortzen, urrein horretan. Guztau, bapes, tabestio, kartzelako hau duen esan ba, zetan zabiz ba, gizako hori. Matia zuren danak urrinen, sorizonan danak lagunek. Lagunek asko eta asko, hile joaz zauz. Beti, niruz bera zauz da. Kantua entzun eta poema irakurritakoan apunte batzuk hartzen ditut, erabakitzeko nuntik jo. Zek, badaude hainbat adarremen, ez? Bat, sufrikarioa erein egiten da, poemako sorginak esaten duenez. Sufrikarioa erein egiten da.
gehiegi erein ote dugu, lehen biziko apuntia. Bigarrena da, euskalduntasuna maldizio bezala. Errekurrentea, ez? Ruperrek beste batean abesten duen bezala, inorketzi den esan euskaldun izatea zein nekeza den. Hobe nuela hautatzea munduko hiritar izatea. Hiru, maitasunek danak urrinek, sorizonak danak laburrek. Hone goratu azten dit, Bosanovako kantu ezagun bat, bere leloa, ez? Portugesez esaten dana, tristeza nauten zin, felicidade zin. Alegia, Vinicius de Moraes eta Antonio Carlos Jobinen kantuak dioena da, tristeziak ez du amaierarik, zorionak bai horratik. Egia, berdaderua. Laugarren apuntea, ahozkotasunaren goxagarria da beste gaia. Poema horrek batuan ez luke eraginkortasun bera izango. Bizkaiaren bustidura ahozko higabe. Hare gehiago, esango nuke batuan eta neutron edo hirugarren personan ezita poema horiaia panfleto bat izatera hurbilduko litzateke. Eta aldiz, bizkaierak ez bakarrik salbatu eta erredimitzen du, bizkaierak eta ahozkotasunak. Baizik eta jartzen du dimentsio extra lurtar batian, ez? Etorkizuna dimentsio extra lurtar bat denez. Ordu nik nire burari galtzen dio zergatik ez ditugu olako poema gehiago egiten. Oso poema gutxi egiten ditugu horrelako registro, ahozko, eta bustiduraz zerrekin, eta... Bosgarren apuntea da, kiromantzian asko gustatzen zaidana da, eskua irakurri ondoren kafe hartzea gombidatzen duela euskaldun kaxoa, ez? Errukituta, bere etorkizuna ikusten dio, zen, bueno, kizajo hori, baina kafe hartzea gombidatuko zaitut. Eta hori asko gustatu zait, kafeinoman hona izan aldetik, ez? Kafea delako melankoliaren kontrako droga itzela. Eta idea da ona da beti, kafe bat hartzea, poema baten barruan edo poema batetik kanpo, eta bi kafe eta mila kafe hartzea ere bai, idea ona da. Eta hemen proposatzen dizuet denbora neurtzeko eskala berri bat da kafearen eskala. Hau da, zenbatetan egiten dugu hau, kalkulatu asko maite dugun arren hiru hilabetean behin baino kafea arekin hartzen ez dugun lagun hori, ez? Deno dugu lagun hori. Horrek esan du urtean lau kafe hartze ditugula elkarrekin bakarrik. Eta horrek esan du kasurik optimistenean eta biok ere 40 urte biziko bagina ere, 160 kafe baino ez genituzkela hartuko, gaurtik eta hil arte. Eta 160 kafe dira oso gutxi. Alegia, egunero kafe bat hartuko bagenu 5 hilabetetan agortuko eguneko gure kafe kredito guztia. Eta hori oso tristea da. Asko maite dugulako laguna. Orduan, proposatzen dizuet benetan neurtzeko, bizitza neurtzeko eskala berri hau kafearena dena. Eta mesedez, jakinik 160 kafe bakarrik geratzen zaizkigula hil aurretik, osondo neurtzeko norekin eta ze gai erabili hitz egiten dugunean. Orduan, ja, kafegintzari, ez, nik herrigintzari ja kafegintza ditzen diot, beste dimensio bat emango geniokelako. Eta azkeneko data seigarrena da, etorkizuna jakinaia eta bere arriskuak dena poemaren gai tronkala eta nagusia, poeta eta bere kristalezko bola, ez? Tambien asko kritikatu da, edo asko komentatu baden gaia da, euskal sortzaileok, bereziki idazleok, ez gehala arduratu etorkizunaz, ez? Memoriaz bai, asko iraganaz, baina etorkizunaz ez. Etorkizun sarkastikoaz, etorkizun esperpentikoaz, etorkizun infernuaz, etorkizun potentzialaz, etorkizun paradisiakoaz, ez dugu. Ia ez derridaz. Nun gaude, zertan ari gara. Sarri badauka denboraren makina. Eskotan aipatzen du. Denboran konzuloak egiten ditu, zizare zuloak eta sartu tatera, eta pertsonaiak bere habitatetik ateratzen ditu beste nonbait jartzen. Etorkizuna. Bueno, gure etxean etorkizuna debekatuta zegoela gorratu naiz gero. Gure aitaren, gure aitak ezagutzen zuen, Gipuzkoaldean oso ezaguna zen sorgin bat, zena Maritxu Guler, Guliako sorgina. Tornaita joten zitzaionean, abeti esaten zion, ekarri urrengo gaztean, ekarri zure semea eta irakurriko diot eskua. Eta irakurriko diot etorkizuna. Eta aitak esaten zion, ez da pentsatu. Osea, etorkizuna ondo dago dagoen lekuan. Etorkizuna ez da iragarri behar inoiz. Zara aitak ez zuen gauza egiten sinisten barra egiten zuen, baina ez pare inoiz ez ninduen eraman Maritxu Guler, Guliako sorginaren gana. Are gehiago esango dizuet, gure etxean liburu asko egon izan da beti. Eta liburu debekaturik ez da egon. Baina gauza bat bazen debekatua,
bakarra, eta zen tarota. Tarot bat zegoen goiko apalian, Maritxu Gulerrako paritua, eta tarot hori ezin zen ikutu, hori zegoen debekatua. Nola bait, etorkizunari egin dizaiokon gauzarik onena dela, garaiz iristea. Berandu egitea, ez da goiz egitea, eta hori oso oso harik eta zaila. Agizue, sarrik asko estimatzen duen Albert Einsteinek ere esaten zuen, ez inoiz ez dut etorkizunean pentsatzen goiz egiristen baita. Eta hori da, etorkizunean goiz egiristen da, eta zeharkatu egiten gaitu. Eta oso inkietantea. Eta bukatzeko etorkizunak narama ansiedadea eta depresioa zitze egitea. Bueno, irakurri nuen definizioa de xente usatu izaidana, esaten zuena. Iragan gehiegi, depresio. Etorkizun gehiegi, ansiedade. Zuek aukeratu. Eta txanda emanez Maialeni, esku aurreko marra, koinzidentzia txiki bat dago, Ismael Lopetegi. Bizitzaren goldeak marrak usizkigu aurretako hildoa eta idoietan dautza gure bide guztiak ordira zeharkatuko ditugu zintatetako karrikak ordotzean igartiak eta idi gorriza irengan besteak beste edera da ze mundu imaginarioak sortzen dituen ez eta bere enumeraziotan kontaketan ze mundu sortzen dituen esate baterako eskuetako aurretan nola ikusten dituen zeharkatuko ditun ziutatetako karrikak dontzelean egartiak, idigorriskak trenbide amaigabeak arpoia daramaten baleak, errinozeroen harineketak, borrero langabeak, lemarik gabeko itxasontziak. Ederra da ze mundu poetiko sortzen duen, baina baita ere oso ederra da mundu erreala azaltzeko ze imaginario asmatzen edo proposatzen duenez. Eta hori asko egiten du esate baterako elkarrizketetan, ez? Horain pixka bat, no? Lehen baino elkarrizketa gehiago iristen zaizkigu, eta hoen berriki entzungo zen duten, telebistan eman dutenaz. Baina, bueno, beste elkarrizketa batzuk ere errepasatuz, benetan poetikoa da errealidadea hitz egiteko daukan maneraz. Esate bateako, Euskal Herriari buruz ari dela esaten du. Zenbaitek dio Euskal Herria asmatua izan zela, eta beraz, faltsua dela. Nik alderantziz esango nuke. Euskal Herria asmatu eginda eta beraz horrexigatik da benetakoa. Edozein nazio errepresentazio soziala da. Espainia ere bai, horrek ez du esan nahi faltsua denik. Brujula ere asmatu egin zen. Eta zer, faltsua da ala? Horra aipatzen du brujula esate baterako. Holako hitz kako bat, hitz mugarri bat, errealitate politiko-sozial bat esplikatzeko edo, ejemplu ez. Beste batean dio identitateari buruz.
Identitatea deitzen den hori gauza arrunta da. Zerekin identifikatzen zaren. Izaera primario batzuekin identifikatzen zara eta ezaugarri horiek erreferentziatzat hartuta emango diozu bizitzari zentzua. Izaera hori berez bilakatzen bada oztoporik gabe, ez diozu zertan garrantzirik eman. Eragozten badizute ordea, arazo bihurtzen da. Identitatea izatea ez da marabila bat, baizik eta gauza arrunta. Identitatea berez denek dute, pertsonek oinak bezala. Baina oin zapalduak nabarmenagoak dira, minagatik. Oinekin, nola azaltzen duen ez, identitatearen afera. Eta azkeneko orain Sautrela telebistako saioan egin dioten elkarrizketan aipatua eta gerora oso, bueno, aipatua izan den irukotea ez da. Aipatzen du hitzen esanahiaz eta bakari da, eta aipatzen du hitzak beste alorretan hitz bat erabiltzen duzu eta badakizu zer esan nahi duen, ez? Mailua, fosfolua edo karakola. Baina politikaren alorrean ostera esaten dira hitzak ustuta bezala, esan nahi gabe. Eta asko gustatzen zait nola egiten duen mundu esplikatzeko nola hautatzen dituen hitz arrunt horiek eza. Brujula, oinak, mailua, poxpoloa, karakola. Olako hitz xumeekin mundu esplikatzen du. Eta aldiz, mundu esplikatzeko gehien erabiltzen diren hitzak, hitz handi usteak, ustuta daude. Esan nahi gabe. Isiltasun aro bat beharko genuke. Hitzak egurasten utzi beharko genituzke. Lugorri aro bat behar litzake hitzentzat, barruan zutena, barruko mamia edo ideia, berriz sortu dadin. Artara berreskuratuko lukete hitzek euren barruko izatea. Artara, ez litzateke hain harin izango, adibidez, askatasuna auskatzea. Ez litzateke hain erreza, berdintasuna esatea. Mina emango lukete hitz hauek hauan. Lugorri aro baten ondoren, tasunari erneko balitzaio hitzak barruan daraman asuna, birritan pentsatu beharko litzateke ahoratzerako, ahoskatzerako, duintasuna adibidez. Erre egingo lukete hitz hauek hauan. Asuna erresumingarria baita, baina sendabelaka. Eta tasuna aipatzeak erresumingarria behar luke, eta sendagarria. Maitasuna, elkartasuna. Hitzak egurasten utziko bagenitu, garbiago igarriko genioke gaitzari ere, nundagoen lizuna, nundagoen ustela. Bistaratuko litzateke hitzen barruko zornea, zikinkeria. Isiltasun aro baten ondoren, keriak barruan zuen eria azaleratuko litzateke. Eta keria mortxikatzea, ustelkeria, ezingo litzateke aino arkabe pasa. Bortxak keria, hitzen zornea lertuko litzateke hauan. Keriak barruan daraman eria, gaitza. Eta entzumen baraualdi bat ere beharko genduke. Igarri alizateko, gezurrak barruan daraman ezurra. Baina ezurrik gabeko gezurrak dabiltza hau-zao, egiantzekoak, egia trasgenikoak. Eta noski, egia trasgenikoak jende askori ematen dio jaten. Genetikoki eraldatuak eta jabego pribatukoak dira gaur egun hitzak. Ez dute esan nahi dutena esaten. Tasunak, keriak, gezurrak, ez dute ez mamirik, ez arantzarik eta ez belartxarrik barruan.
politikoki eraldatutako hitzak dira. Legen pestizidak kalterik egin ez dezaien diseinatutakoak. Boterean dagoenak du hitzen esanaiaren jabegoa, hitzen barruko haziarena. Eta botereak berak du hazi hori kaltetzen ez duen pestizidaren monopolioa. Alegia, berak fumigatzen dituela kale, bazter eta inguru guztiak, protestak eta kritikak, eta hala ere ukigabe geratzen da bere hazia, demokrazia. Boterean dagoenarena baita hitzen haziaren jabegoa, demokrazian, gobernantza transgenikoa. Ja, ondorengo kantuak Odeiak du izena, eta Pirritx Porrotx eta Marimototxek kantatzen dute. Xabi Zabalak musikatuta. Zeru horiek, zeru hauek, zeru gure zeruak, ez? Badago esaera bat lurra behian eta zeruak goian. Ustez oso, bueno, vigentzia berezia duen esamoldea, ez dut asko entzuten, baina vigentzia badu, hori gertatzen da esamolde askorekin. Vigentzia dutela, baina ez dira entzuten. Bueno, igual horretarako ere bagaude. Bueno, nork ez du jola, ez da jolastu inoiz zeruan, lainoetan formak ikustela, ez? Hor badago, zerbait oso esanguratsua, kantu hau entzuten dugunean ikusten dugu, forma gehienak animaliena direla. Aurreko kantuan aipatzen genituen idiak eta baleak eta ia izaki bizidunak. Osea, zeruan badago olako bestiario bat, eta gehienak dira izaki animatuak kantuan aipatzen direnak, bitxia egiten zaidan zerbait, ez ikusten telefono bat. Uste duzu, errinozeronte bat, uste duzu, idi bat, uste duzu, baina, idea izaki bizidunak. Horro badago azkenean irudimenak salbatuko gaitu, ez olako aldarri bat. Zeruari begira, ni zerura begiratzen unean, txikita nik ikusten nuen gauza bakarra ziren marmolesko lauzak, ez biltu zitzaidan zila dena lapidak. Ez, begira, begira, hor dago, elgerreno zelente bat, benik. Nik hor ikusten nuen marmola, ikusten nuen hilobia, ez pixkat oso optimista nintzen. Orduan, azkenean bizirauteko badagorle zearen leloa, ez? Zerura begira dago eta esaten du oso gauza ederra. Odeia edo zure gogoa zein da arraroagoa? Arraroa da odeia, baina gehiago zure gogoa. Neri asko gustatzen zait arraro hitza, Maialenek lehen aipatzen zuen hitz batzuk ustu egiten diela, ez? Eta arraro da hitz bat ezin dena ustu. Saiatu dira, baina ez dute lortu. Arraro hitza ezin da ustu. Demokrazia eta arraro hitzaren artean beti geratzen zea arraro hitzarekin. Eta arraroa, arraroa erabilida gauza guztietarako asko erabilida arraro hitza. Edo zer izan daiteke arraro. Zenbat aldiz erabiltzen dugu hitz hori, baina ala ez da gastatzen. Baduka iraunkortasun tasa handiko hitza da ez. Gogoratu Bernardo Txaganola lelo baterako sortu zuen, ez? Ez alda arraroa
euskarari gabe Nafarroa. Duela gutxi irakurtzen nuen Kiko Veneno eta Martin Buscalliaren disko berriko kantuetako batek izena duena Todos somos raros. Eta gustatzen zait lema hori, ez? Ni beti izan naiz iritzi horretakoa. Jende normala ez da existitzen. Eta batez ere ez da existitzen idazten ez duen jende normala. Gu arraroa gara, baina arraroa dira idazten ez duten. Nik arraro hitza maite dut, haren latinezko jatorria ekartzen didalako gogora baita ere. Eta latinezko esamolde eder-eder bat, oraindik ere noizean behin erabiltzen dena, ez nahiko hau ere. Eta da, rara abis. Rara abis interris nigrokue similina txikno. Alegia ondo dakizuen bezala, lurrean zisne beltz bat topatzea bezain arraroa. Eri, juvenal poeta latindarrak duela 1800 urte esan zuen. Targian, ez alda hori sortzailearen bokazioa rara abis bat izatea. Norbaitek esan dezala gutaz, rara abis bat da. Ondo ari gara, seinale. Txori egazti arraro bat, egazti errari bat. Hori da rara abis bat, bista zorrotzeko norbait, zerua urratzen duena, droga lisergikoak hartzen dituena, peyotea, ayahuasca, tribuko txamana, urrundik heldu naiz luze ibili, ikusten duena mundua. Odei arraroetaraino igorik, eta haietako bat bilakaturik, zakur, bale, ardi, arrano. Arraroa da odeia, baina arraroagoa zure gogoa. Ordu arraroa, esaten digun horbaitek, berandu goazenean oera. Gorputz arraroa, berandu jaikitzen garenean. Eguraldi arraroa, goizeko eta eguardikoa diferentea direlako. Kantu arraroa, zergatik, 7 minutu baino gehiago irauten duelako. Eta zer? Bururatzen zaizue hitz elastikoagorik, eta bururatzen zaizue are arraroa ez den, edo arraro izan ez daitekeen zerbait zinez? Rara abiz bat bazara, zaie seinale, zailkapen taxonomikoetatik kanpo zaudela, ies egitea lortu duzula, eta orratzarekin kortxoan ibiltzatzen ez dutela asmatu. Beraz, rara abiz, desengainuz desengainu, azken garaipen erarte. Eta hau zeren ari da dator, lehen esate aztu zaidan zerbaiten ari, eta da bizitzari aurre egiteko bi modu daudela. Oda, pentsatzea arrunta zarela edo pentsatzea arraroa zarela. Eta pentsatzen baduzu arraroa zarela, desengainua da, ordaindu behar duzun prezioa. Arraroa zan nahi du berezi. Eta pentsatzen baduzu arrunta zarela, depresioa da, ordaindu behar duzun prezioa. Oda, berriro ere gaude desengainuaren eta depresioaren artean hautatu behar. Desengainuz desengainu, rara abisa. Azken garaipen. Eta hurrengo kantuan ikumore pixka bat nahi nuen, eta hortik Maialeni Lingua Baskonun Primitiae Javier Muguruzak abestua. Bizita bat nuen lerna etzen paekin baina la eguna pikurte ezbean dutu naiz. Garri garri jena da berna etze parek bintza hon bintza horregin nauela. Euskal poesiaz galetu didanian esan diot euskaldunek ez dute poesiarik lehitzen. ETV ikusten omen dute eta bidaia turistikoak egiten omen dituzte tropikoetara. Thank you.
Nik zita bat nuen Bernard Etxeparekin eta ia 400 urtez berandutu naiz. Eta ETV ikusten eta neskameak ekarritako sagardoa edanez axula jentzai geratu ginen. Humorezkoa ezagit, esaneko humorezko izan ditzake esten hau ikusi alizatea. Eta batez ere Etxepare sarri honen dia eta axula ETV-ri begira ikustea. Eta komentarioak entzutea, ez esango te luketen, benetan ordainduko nuke hori ikusteagatik. Baina, bueno, kontua ETV ikusten eta ETV zeote zen asmatzen eta neskameak ekarritako sagardoa dan ez, nintzat sagardoa una baldin bazan, ba, gelditu zitezken urtetan axula jentzai. 1987an idatzitako testua da, okerrez bana ez, edo kantua bintzat, eta handikona, kasi 20 urtean, Etxeparerekin topo egin eta axularen zai dagoela, kontua da denboraren uretan tarteko errekarriak ere azaldu direla, ez? Azken urte hauetan Etxepare eta axularen tartekoak alegia eta zenbait ezagutzen ez zirenak, ez? 2004an azaldu zen Juan Pérez Lazarragaren eskuizkribua. Albistek diote Borja Aginagalde historialariak Madrilgo zarki salerosle batenean erosi zuela. Eta Juan Pérez Lazarragakoak idatzia Arabako euskalkia eta Mendebaldeko euskeraren historia argitzeko tresna ezin hobea izango zela. Inoiz dokumentatu gabeko adizki eta hitzak baizek hartzen. Eskuizkribua, dio albisteak, eskuizkribuaren aurkezpena gertakizun mediatiko garrantzitsua izan zen. Hedabide guztietara iritsi zen aurkikuntzaren oihartzuna eta berehalakoan izan zen denek ikusteko moduan. Prentsaurrekoaren egun berean CD-ROM batean eta handik gutxira interneten. Gorde egin zen alegia, galdu etzerin. Ondoren, orain berriki azaldu da Doktrina Kristianaren lehenengo edizioa, Esteve Materrarena, non eta Danimarkako Errege Bibliotekako artxibo batean, nonbait. Entzuteko alitzateke liburuarek ere ez elkarrizketa izango zituen inguruko liburuekin. Ba orain gutxi, orain dela aste pare bat azaldu da, Laportera klasikoan idatzitakoa eta 1617koa. Hau ere egunkariko azaletan azaldu zen eta pentsatzekoa da digitalizatu egingo dela, gordetzeko. Azaldu berri dira geroxiagokoak 1816koak Gipuzkoako Asteasun Maria Ignazia Mujikak eta bere aizpak jarritako bersoak. Asteasuko artxiboan esan bezala, bersoak jartzen dizkiote bi aizpauek Maria Magdalena Lertxundikoaren aurka. Bersoak jartzen dituzte eta salaketa bat izan zelako dakigu bersoien berri, horregatik baitago artxiboan. Salaketa idatzia zenez, bersoien berri jakin dugu, baino gehiago ere jakin dugu, ze salaketak dio dokumentuak dio salaketa hau bersotan egiteak zabalkunde are handiagoa eman ziela bersoi. Tala dio, se agrava la maldad al considerar que la afrenta se ha ejecutado de manera que recibe una publicidad escandalosa y difícil de contener su pernicioso vuelo, porque la juventud, que en todos los países y no menos en esta provincia se entrega a tomar los versos de memoria para cantarlos, se olvida con dificultad de ellos por el frecuente uso que hace de ellos. Hala dio dokumentuak eta aditzera ematen digu, orduan, bueno, bersoek ere ez zutela nola nahiko indarra, ez? Hau pasatzen ziala eta batez ere txutxumutxuak zabaltzeko pentsatzen dut bereziki, oso bide eraginkorra izango ziala. Hau zabalduko zian, baina guri iritsi zaizkigu salaketa batean idatziz geratu ziralako, ez? Asteazko artxiboan. Horrek gogorak hartzen dit, txirritak ere, nola kantatu zuen eta nola iritsi zaigun hau bere berri, eta nola kantatu zuen txirritak nera ipamenak izango dira beste 80 urtean.
Eta hain justu ere, datorren urtean, 2016an kumplitzen dira 216 urte, txirrita hil zala. Eta bai asmatu ere, bere aipamenak, gero eta ugari hauak dira gure artean. Ahozao erabat ez da iritsi, ahozao iritsi zaigu txirritaren berri, baina baita bera idazten etzekiena izaki, berak bersoak sortu eta ilobari kantatzen edo kontatzen zizkion eta ilobak idazten zituen. Eta ben, bueno, idazketa hartatik etorri iritsi zaigu txirritaren berri, orduan grabagailuak ere astapenetan eta badago ahot sospetxoso bat bere haute den ezote den zalantzan dagona, baina ez daukagu bestelako audio erregistrarik ez. Beraz, bueno, esi lasterketa itzela izan du, ez? Transmisioak, gure bersoen eta gure adizki eta hitzen transmisioak estropozka bezala iritsi zaigu, ez? Eta gaur egun zer? Gaur egun berriz, ba, gure hitzak, hemen gertakizun mediatiko garrantzitsua izanik, nola ez? Eta publizitate eskandaloso eta guzti, esan liteke badutela euskarria, badituztela grabagailuak, badituztela CD-ak, USB-ak, lainoa, memoria kolektiboa galdua dago, baina memoria externoak badaude. Beraz, gure gaur egungo hitzek ez dutela aitzakiari etorkizunera iristeko. Kontua da, ia han etorkizunean norbait izango duten zai. Ondorengo kantua Fermin Muguruzak eta bueno, taldea kantatzen du Mende Baldarketa duzen. Euskarak ematen digu opari bat, ez dizkigu bakarrik faenak egingo hizkuntzak, ematen digu opari eder bat, eta da Mendebalde eta Mendebaldar, ez? Hori opari bat da, hori opari handia da, askotan ez gara konstiente olako opari ez, eta ez diogu nahikoa etekin ateratzen olako opariei, eta ez ditugu nahikoa paskin ateratzen eta nahikoa grafiti egiten Mendebaldarketa hitzarekin. Araze hitza, Mendebaldarketa. Predika ezazue eta deman eta zabaldu. Zertarako tesi doktoral batekin, grafiti batekin badezakezu, Mendebaldarketa hitzarekin. Jazta, nik hemen utziko nuke. Zer segeriago esango dut. Baina hori da garrantzitsuena, ez? Hemen kantuenekin ja globalizazio egiten da. Ez? Euskera, gaztelania, alemania, frantsesa, badago zerbait diferentea. Niri ala ere leloa egiten zai baita ere ziki garri esaten dunean, txintxoa bazara zoaz zarama kamioiaren atzetik.
Eta hori da egunero eskatzen digutena, funtsean, beste hitz batzuekin. Da, zoaz jamelingo txiblariaren atzetik, ez? Esan nahian bezala parte hartu, baina karaokean. Guk nahi dugu zu kantatzea ja badagoen kantu horren letra. Zu kantatu, parte hartzea ditzen zaio. Nik horri karaokea ditzen dira. Ez da gauza bera, parte hartzea eta karaokea. Bereizi definizioak, mesedez. Zaborraren kamioa ezari garela, burua etortzen zaida zaramologia ipuina baita ere. Zarrik itzen ondo ezan okeres banago, badauka sarrera hori, zaramologia esaten du. Zazpi zaborrontzi kale bazterrean, zazpiak lerroz lerro, tapari gabe, ahoa eulia izabal zabalik, hauzo honetako andere gizonek ontziak arretaz betezen dituzte, ara hor gure soziologia material eta sakonaren ondarrak, poltsa astunetan edonoiz eta edonondik datozen ondakin enigmatikoak, egin hiritarren behar intimoen historia, zarama ontzietan denetik, bizimodua eta bere soberakinak, antropologia artxiboan baino, humanitateari buruzko datu gehiago. Ez dakit Asier Etxeberriak egingo dion atezatekoari buruzko galderarik sarri dit, baina asko interesatuko litzaidake bere erantzuna. Zaramaren kamioia, gero aritu naiz nire artxibo mentalean eta Wikipedian, harakatzen, ez daukatain beste fede nire artxibo mentalean. Eta gogoratu naiz, edo gogoratu arazi dit Wikipedia. Blood Fist izeneko pelikula, ez dakit zautzen zuen pelikula hau, Odol Festa. Zinez gomendagarria, titulotik bertatik ikusten da. Hirurogeita hirukoa, da lehenbiziko pelikula gorea esaten dute dela. Eta hemen badago serial killer bat Ramses faraoiaren garaiko tortura teknikak erabiltzen dituena bere biktimekin. Gorpula ordentzailea, ez dakit esan daiteken deskuartizadorea, gorpula ordentzailea. Bueno, dena den, azkenean polizia atzetik doakio eta inguratua sentitzen da eta ikusten du zaramaren kamioia eta igo egiten da zaramaren kamioia eta birrintzeko, zaramaren kamioaren birrintzeko aparatu horrek egiten du murtxekatu eta horrela hiltzen da, ez da horrean agertzen da ofizial amerikano tipikoa esaten duena pelikularen amaierako antiklimaxean, ze klimaxa bestea baita merezi izan zuen bere neurriko eriotza izan serial killerrak. Eta gero goratu naiz bigarren kamioi batetaz. Eta bigarren kamioi hau agertzen da Rafael Txirbesen En la orilla novelan, ez? Eta hau dan Mediterraneoko korrupzio urbanistikoari buruzko hainbat kontu eta kontatzen ditu. Eta hor badago pertsonaia bat zaramaren kamioira igota lan egiten duena zabor biltzaile bezala, ez? Baina hori giderrari helduta. Gutxinez, nire oso abenturi da ditu zait beti zaramaren kamioia gidatzea baino askoz ere divertigarria galitu zait horre, zutik doazen horien lana bada gozer baitor oso poetikoa ez dena behar bezala ustiatu eta ikertu ba Txirbesek esaten du karo oso lango gorra da hor batez ere udan ez zen neguan gauza bakoitzak bere usaina dauka eta usaina daukana gauzak dira ez zerbaitek usaintzen du, eta gauza horren usaina da. Baina, udan, oso ondo deskribatzen du berak, 10 orrialde luzetan. Udan, usaina jabetzen da gauza guztiez, eta ez dakizu, nondi datorren ez. Usainak protagonismo hartzen. Eta gehiago, Mediterraneoan eta horrelako lekuetan. Beroa egiten duen lekuetan. Talan hau jasangarriago egiteko, gizaseme honek, begiak izten ditu, gau ez jasotzen dut zaborra jakinak. Eta giderrari helduta kamioaren atzealdean dijoalarik, pentsatzen du, haizeak ez beti nahi bezain lurrintxu, aurpegian jotzen dionean, pentsatzen du, horrela sentituko dituk noski, eski akuatiko egiten duten udatiarrak. Haizearen zaplada sentitzean zu. Eta jaun Andrea horretarako da literatura. Zaborraren kamioian zoazelarik, txintxo, guden hauazen bezala. Ba, aizearen zaplada hori sentitzeko nola behin. Eta gero badago txiste bat, ez dakit zarrirena den, bukatzeko. Eta da, hor dabil, baina norbaitek asmatu du txiste hau, ez nik. Eta, zein da,
berak aipatzen du sarrik zaramologian, da horregatik sospetsatzen du txistea berea dela. Zaramologian esaten du, mendebaldean dietan jartzen garela beste leku batzuetan, dieta beste erabatekoa den bitartean, asko zobeto esplikatu da. Horregatik badabil txistea ez dakit entzun duzuen dietarekin lotua. Osa, euskaldun, abertzaleen, lema berria zein den. Eki baki zuen. Da, dietan jarrai. Hor uste du. Eta urrengo kantua, izen zaharrak da. Izen zaharrak Erruper Ordorika gaztu. Guerria destuan sortu ginen Arbasoek aberri mendre hauzi ziguten Merkataria beratxe merkedo kario Erosten dikusten gure Gure jendearen ezurrak, lurrak eta ezurrak. Eta badoa zurtaroak, eta eta badoaz urtaroak eta gu ere bagoaz, gero eta gutxiago gara ginenak, gero eta urrutiago ginena, eta gero eta gehiago kostatzen da gu esatea. Hau nire diot. Gu izango da letra gutxien izanik, jende gehien biltzen duen itza. Eta gu monosilabo labur bat izanik, adiera gehien duen itzetako bat. Ze adiera esplizituaz gain, lehenengo personako pluralaz gain, adiera implizituak ezin konta ala dauzka. Eta bereziki hemen, gure herri honetan. Guren herri honetan. Nekatu gara, nahi dugu, eskatzen dugu, exigitzen dugu, hemen gaudenok, gu euskaldunok, gu euskal herritarrok, abertzaleok, demokratok, gero eta zailagoa da gu esatea. Berasotan, berso munduan, izugarri erabila da errekurso hori ezinbestean, ze gu esan eta bizila bakarrik betetzen dituzu, eta izugarrizko gauza pila esaten dituzu, eta gero noski beste sila guzia dauzkazu nabarduratarako, nahi izan ezkero. Baina igartzen da berso munduan ere, gu esan da, eta dugu, eta gara, gero eta gutxiago berotzen dela jendea. Gero eta zailagoa dela jendea berotzea. Gu esan da, ez gara berotzen. Gu esan badezaket hemen. Zer ezagit zuek, hemen zaudeten zuek, gu zareten. Nire gu zareten. Alegia gu, gu ote garen. Ni bai, ni zuen gu sentitzen naiz. Baina akaso zuk, zuek ez duzuen nahi gu esan dezadan. Nere guan sartu zaitzatean, zuei galdetu gabe. Akaso zuek ez zarete gu? Akaso zuek ez zarete zuek ere? Orduan zer? Nola egin, nola esan? Eman dezagun gu zirkulo bat dela, konbasez egina. Non jarri dezaket konpasaren orratza gu lasai esan alizateko? Buruan, urdailean, hankartean,
nondik da gu guen? Non da ardatzik ardatzena? Bihotzean bihotzaren ardatza? Buruaren ardatza? Zulatuta daukat larrua zala, bazter guztietan. Nun jarri dezaket nire horratza, gu lasai esan alizateko? Eta aldi berean, barruan harrapatu nahi nauen hainbeste guren, hainbeste konpas zirkulu, nola gerarazi? Zer besteren ikatzezko zirkulu marrek urratu egiten didate larrua zala. Galdetu gabe barruan sartzen naute, eta galdutan ari. Gu nahi nautenak ez ditut sentitzen gu. Gu nahi ditudanak ez gaituzte deitzen gu. Eta hemen, guren erradiazio maila neurri hilgarrietara igotzen da. Hemen, gure herrian. Guren herrian. Gu harraparia, gu pelagikoa, guaren uin erradiaktiboan non nahi. Hauteskundetan, mitinetan, komunikabietan, bertsosaiotan, literatur solasaldietan. Eta nik hala ere, gu esaten dut. Nik gu esaten dut zuei baimenik eskatu gabe. Gu esan eta nire konpasaren orratzak zulatu egiten dit larrua zala, eta bihotzak, eta esteak, eta begiak. Baina ez dut nahi gu esan ezinik. Nire gu bada ere. Edo nire zenbait gu hauek. Zirkulu formarik gabeko zirkuluak. Eta gure puntukako saioaren azken puntua aketzutat, errua kantua Gosek musikatua. Hitzak herri hitzaren antza handiegia dauka behar bada. Gaizki diseinatutako hizkuntza baten errua ote. Erru hitzak erro hitzaren antza handiegia ere badauka. Erroetarainoko erru. Eta erra hitzaren antza handiegia dauka. Atxerekin edo gabe. Gorrotoa edo errakuntza. Errudunak zeote da hori damutu egin behar duela entzuten dugu aspaldi. Kantuko ahotsak dio ordea, ez duela zertaz arrotu, baina ez da zertaz damutu ere. Zertaz arroturik ez izateak ahalbidetzen du agian batzuetan. Zertaz damuturik ez izatea ere, galdera bada. Damua mendekuaren ondoan dagoen leku bat bilakatu dute akaso. Damua mendekuaren mugakide izan liteke. Baina ez da edo ez luke behar mugakide duen herrialde bakarra.
Damoaz ezin mintza gaitezke agian inguruan beste aditzik jarri gabe abstraktuan. Arrokeriarik ez eta damurik ere ez. Biak elkarren ondoan jarrita askoz ere aberatsagoa da damuaren nabardura. Damuak eman dezakeen neurria. Damutzea erabakita ere. Hitzak bakarka harri gotortuegiak dira askotan. Kolpatu besterik ez dute hitz egiten hitzek bakarka. Beste hitzen konpainia behar dute eraikitzaile izateko. Ez da gauza bera inondik ere, eta esango nuke ia kontrakoa ere badela, esatea ez naiz damu, edo esatea ez naiz arrotzen, eta ez naiz damu. Erruari buruz Alberto Moravia idazle italiarrak honela zioen La Romana eleberrian. Iruditzen zait gaizkileek euren delituak inori aitortzen dizkiotenean haientzat jasanezina den zama bat gainetik kentzeko ahalegina egiten dutela. Beste batzuei ere karga hura jasanaraziz. Errua bera konpartitu eta banatu daitekeen zama bat balitz bezala. Bizkar ezberdinen askoren artean elkarbanatuz gero txikitu litekeena. Erru horren zama arin eta ez deus bilakatzen den puntu batera iristeraino horrela hainbeste elkarbanatzearen elkarbanatzez. Guztiz kontrakoa gertatzen da ordea, dio Moraviak. Errua fardel aliena ezina da. Eta haren pisua ez da gutxitzen, hainbat jenderi leporatu nahita ere. Alderantziz. Biderkatu egiten da erruaren pisua, haien lepo gainean erru horren zati bat hartzea onartu duten guztien artea. Horraino egizten da Alberto Moraviaren aipua. Baina kantu honen tesia guztiz kontrakoa, erruri gabe ez gara ezer. Zertarako nekatu kuartadak bilatzen eta ingurukoak gure erru pertsonalarekin zipristindu nahian. Nobela beltza irakurri zale den edonork daki, errugabeek ez dutela ia inoiz kuartadarik izaten. Errugabeak ez dielako kezkatzen kuartada bat eraikitzeaz. Ez dutelako inoiz imaginatu eregin inoiz kuartada bat beharko dutenik. Kontzientzia txarra duten errudunak dira kuartadak ereiten trebeak. Batzuetan ordea, kontzientzia txarreko errudun izatea baino, kontzientzia dun errudun izaten saiatu beharko genuke. Errudun bai, baina batez ere kontzientzia. Eta azkena, klasiko bat aukeratu du Maialentzat, Lili bat Mikelagoak kanta. Etarek zuere
testu bat sortu eta lehoz leho erauzi. Eta arek alere esan. Eta arek ideiari eutxu. Ta orduan hitz ez hitz hartu testua eta berbaz berba biluzi. Eta ura alere izan. Eta arek mamiari eutxu. Eta letraz letra hartu testua. Eta izkiz izki kimatu. Eta arek zuere ustu. Eta arek zuere inausi. Testua hartu eta komaz koma erantzi. Eta arik eta arek ahalik eta gutxienarekin, ahalik eta gehien esaten duen arte. Testua hartu eta berba gorritu. Dena esan dezan. Gehiago kenduz gero, desagertu egingo litzatekena. Eta